Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Lierri, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Egunon ikusentzulesarien guzti hori lezamatik, hementxe gagoz Atletiken partidu. Egunon ikusentzulesarien guzti hori lezamatik hementxe dagoz partidua emoteko prest Atletikek eta Huelvak jokatuko da bena. Gaur goizean, ganera, hementxe lezaman Atletikeko presidente Aitor Elizegi begegoaz izan dugu eta hause minutu baten beragaz izan dugun elkarrizketa txikia. Egunon, hementxe gagoz gaur Atletiko presidenteagaz. Egunon, Aitor. Bai, egunon, bai. Bueno, gaur partidu bi, goizean neskakin egongo zara, arratzaldean Sevillaren kontra mutiak, hemen dana egin behar da. Baietz, ez dana ez da Atleti data, esan genuen hasi nahi genuke neskegaz, da hemen gaude, bai, esan genuena egin behar da, bai. Decía en euskera, Aitor, que hoy doble jornada, primero con las chicas, a la tarde con los chicos, que bueno, un día completito el día de hoy. Bueno, es jornada Athletic, ¿no? Yo creo que las chicas merecen, como hemos dicho varias veces, el mismo trato y siempre que podamos, desde luego, vamos a estar cerca de ellas y es lo prometido. Y por supuesto, a ver si hoy encadenamos 2 victorias, que las 2 son muy importantes, ¿no? para el club y para enfocar el 2019 con toda la energía que estamos buscando. Eskerrik asko, Aitor. Es eso, a vosotros eskerrik asko, benetan, bai. Bueno, hementxe, Atletiken presidentea. Hortxe izan dugu ba, Atletikeko presidentea, laster baten oraintxe partidu hasteko gogoratu, Euskaltelek eskainitako partidua dela. Gran Vía, Andramari, dato 2 de mayo.
la Plaza de los Fueros y el Muro de Gros, Iparraguirre, Pozas, Urquijo, La Concha. Etxetik kanpora aurkituko duzu bizitza. Horregatik Euskaltel Wifiren 180.000 puntutik gora dituzu Euskadiko kaleetan, Euskalteleko mugikorrarekin doan konekta zaitezen. Eta giga mugagabeak zure tarifaren datuak kontsumitu gabe. Zeren zain zaude. Deskargatu aplikazioa euskaltelwifi.eusen. Hortxe dozu ez Atletikeko jokalariak, amaikakoa Karinarin gogoratuko dugu. Joseba Agirrek, Ainhoa Atean, Moraza, Garasi, Damariz, Nekane, Maria Zirauki, Eunate, Unzue, Lucia, Marta eta Vanessa Ginbert zelairatuko dauz. Huelbak Barriz, Fernando Azkarate entrenatzaileak, Sara Serratatean, Zinta, Anita Bonsegundo, Irene Barbosa Patri, Castelló, Paloma, Fernandez eta Bera Diatelegaz hasiko dau partidua. Epaileak Galiziarra dugu, Cuesta Arribas Beatriz dauko izena, Beatriz Cuesta Arribas eta laguntzaileak edo marrazainak, Rocío Puente Pino Cantabriarra eta Alicia Andrés Silva Galiziarra. Dana dago prest dinogu moduan, partidua hasteko, Atletik zuen eskerretara izango dozue, Huelbako Sportin zuen eskumatara, eta Atletikek partidu ona egin eta barriro garaipena lortzen dauan, urteko lehenengo partidua dugu Lezaman, gogoratu 2019ko lehenengo partidua Joseba Agirreren eskek lideraren etxean, Atletico Madrilen etxean jokatu ebela, eta gaur barriro Lezaman doguzala urteko lehenengo partidua jokatzeko. Ia ba, 3 puntuak etxean gelditzen dira, hortxe dozuez, grito de guerra hori egiten, eta Atletikek ipiniko dau baloia jokoan, zeuen eskumatara jokatuko dau, Atletikek, edo zeuen eskerretara, irudien eskerretara, eta eskumatara jokatuko dau Huelbak. Hasi da partidua, Damari Segurrolak dauko baloia, Damarizek luze jokatu gure, buruz ikutu dau Patrik, baloia Castellori Bonsegundori heldu, hortxe baloia gaze Huelbako taldea jokatzen, eskumatik Ainhoa Morazak ederto, Nekan eritxi, Nekanek erdiratu egileke, erdiratu, azpiti jokatute, azkenean baloia urrundu egin dago Anitak, hortxe dago Bonsegundo baloiagaz, joan egin jako baloi hori, Maria Ziraukiri eta Alboko sakea, Huelba jokatuko dau, Sandra katarako dau, hortxe baloiagaz, Alboko sake atarateko prest, Sandra, esker laterala. Sandrak luze jokatu, horre Paloma topeta, baloia Vanessa Ginbertek atzera. Garasi baloiagaz, Eunate diemon baloia, Eunatek zabaldu eskerrera. Marta katzera Eunateri. Eunatek erdira Garasik, Vanessa Ginbertek jokatu. Hortxeago Ainhoa Morazak baloia atzera. Ederto Vanessa Ginbertek eskerrera. Eunate. Hotz egiten dago Lezaman, Hortxeago Vanessa Ginbert, baloiagaz. Vanessa kaurera. Lucia topetan, Luciaren kontrola ona. Buelta emon Luciak. Azkenean baloia atzera barriro Vanessa Ginbertegaz jokatzeko. Vanessa Ginbert, metroak irabaziz, eskuma Maria Zirauki bat biko egin Unzue gazoz ondo, Mariak eskumatik erdiratu egileke. Ez da erdiratu, aurrean dauko Castelló, hortxe jarritzen dugu Mariak, erdiratu eta ateko seke izango da, baloia zuzenean kanpora joan eta gero. Txaloak Atletikentzat eta ateko sakea Sara katarako dau, Sportingentzat hortxe dozue. Sporting de Huelbako atezaina. Atara, luze. Baloia Lucia heltzen den baloi horretara. Azkenean Sara heldu da bera baino arinago. Zapaldo egin dut zor gure barik. Luziak parkamen askatu. Eta baloia jokoan Zinta baloia atara gurean. Luze jokatuko dau. Paloma ez da heldu, bai heldu da Vanessa. Baloia eskerretik Nekane, baloiagaz aurrean Zinta duko, ederto Zintak moztu, Sportingek baloia urrundu, oingo honetan,
Edertu urrundu dau talde Andaluziarra, Garasik buruz ikutu. Anitak aurrera, urten egin gure daue Sportingek, baloia atzera Garasik atezaina dimoteko Ainoari, eta Ainoak baloia urrundu. Buruz ikutu dago horre Castellok barriro be, kontuz kontra zoagaz, edertu Ainoa tirepu baloi hortera aldu da. Bon segundoren presiñoa, eta Atletika ekipiniko dago baloia jokoan. Momentuz laugarren minutuan gagoz, ez dago golik, Atletika ikutz, Sporting ikutz, baloia Damarisek zabaldu, Maria Zirauki, hainkia ipini dago horre Sandrak, eta baloia Ainoa Morazari helduiako. Ainoa Morazak baloia atzera, Vanessa Ginbert. Vanessa Ginbertek baloia Garasik jokatu. Garasik baloia kontrolatu gehiago zabaldu oso ondo Eunateri, benga Eunate hor metroa daukosuz eta Eunate aurrerantza, hortxe Castello lekua sarratzen, ez da pasea izan, ez da pase ona, eta baloia Sportingek atarako dago barriro be. Alboko sakea izango da, atara baloia Irenek, buruz ikutu Damarisek, baloiak ez da urten, Garasiremon baloia Atletiken aldeko Juak, Lezaman, Vanessa Ginbert, Vanessa baloia aurrera, Luziak ez da kontrolatu, oraingoan bai, falta egin dutze, jarretzeko dino epaileak, hortxeago Unzue, baloia zapaldu, Unzuek baloia atzera, Vanessa Ginberteri emon, Vanessa Ginbertek eskerrez, oso ondo, hortxe, Eunatek paparrez baloia kontrolatu, pasea Martarentzat, oso ondo, eskerrez, hor Castellok urten eta kornerra izango da Atletikentzat. Txaloak Atletikentzat, kornerra, hortxe du Unzue kornerra hori ataraten, 5. minutuan, Atletiken aldeko kornerra izango da. Hortxe Unzue, eskerreko beso altzau, area barruan ipini Unzuek, esalaren eskuetara, ondo hor, Sporting de Huelvako atezaina, baloia eskuetan hartu, eta atezainak zarak ipiniko dugu barriro baloia luze jokatute, luze atara baloi hori, Vanesak golpetxo hartu dau, Morazak baloia urrundu, Sandraren kontrola, Sandra baloia erdira Anitak Ireneri, Irenek eskerrez, Castellok horre Fernandezek jokatu, baina baloia galdu egin dau Fernandezek, baloia nekanek atzera. Baloia gaz, Vanessa Ginbert, Vanessaak Garasiri emon, eta hortxe azten da barriro be Atletiken jokoa, baloia aurrera ondo, nekanek baloia kontrolatu atzera Eunateri emon. Joseba Agirre aginduak emoten zutunik, Damari Segurrolak mobidu baloia, Vanessa Ginbert, Vanesak aurrera luze jokatu gure, Unzue topetan, Unzue ez taldu, buruz ikutu dago Patrick, edertu orain Luziak falta egin dutze, Luziak jarretzen du eskumatik baloiagaz, hortxe Luzi atzean itxia aurkari erdiratu egileke erdiratu korner. Baloia zintak kornerera bota dau, eta Atletiken aldeko kornerra izango da, hortxe du Unzue korner hori ataratera. Txaloa joten Fernando Azkarate, Huelvako entrenatzailea. Eta badoa korner hori ataratera Unzue, Atletikentzat, 7. minutuan. Kornerra ipini Unzue, ondo doa, bigoruztoinan gora Damarisen buruka da. Damarisen baloia gora, buruz, errematau dau Atletikeko erdilariak, baloia gora joan jako, hortxe dozu errepikapena, ondo errematau dau Damarisek, baina baloia gora joan da, eta ateko sakia izango da barriro be, Sportingentzat, Huelvako taldiek atarako dau, baloia, atara baloia, Damarisek buruz ikutu, hortxe, baloia nekanek, Damariseri emon, urrundu baloia Patrick, orain Sandrak, baloia hor atezainak kontrolauko dau. Baloia Morazari emoteko. Garasi, hor Eunateri emon baloia, Eunatek baloia nekarega jokatu gure ez dago Jokos Kanpo eskerretik, arrisko egoleke eskerrez erdiratu, jaltzen da Luzia, ez taldu, korner! Gitxi gaitik ez taldu,
Lucia baloi horretara, azkenean Sandrak baloia kornerrera bota dau, Txaloak Lezaman Atletiken aldeko beste korner bat egongo da. Oraintxe bertan bete da 8. minutua, hortxe dozu errepikapen eskerrez nekanek erdiratu ez da Lucia aldu, eta Sandrak baloia kornerrera. Unzuek atarako da korner hori Eskumaz, urrundu eginda baloia Castellok, baloi horretara Moraz alduko da, baloia atzera, Eunateri, Eunatek eskerrez Garasi topetan, baina hor baloia Bonsegundok moztu, eta alboko sakea izango da Atletikentzat. Euskaltelek eskainitako partidua dozue, Lezaman Atletikek bapez, Huelvako Sportingek bapez, Garasik baloia atzera, Banesak ondo mobidu, Morazari, metroak irabazten Ainhoa Moraza Unzurentza pase luzegia da, ez da helduko baloi horretara Unzue, eta baloia zuzenian Sararen eskuetara joango da, eta Sportingeko atezainak atarako dau baloia, luze atara, Huelvako atezainak, baloia Damarisek ikutu dau, Ederto Banesak Morazari emon barriro, eta Morazak badazpadatzera, Ainhoa Tirapuri, kapitainak baloia kontrolatu, presiñoan Sporting, baloia hor, Bonsegundok ikutu dau eta jokoz kanpokoa. Marrazainak bandera zualtzau, beraz baloia barriro be, Atletikentzat izango da. Banesak inbertek atarako dau, baloi hori. Hortxe Damaris segurola, Damaris baloia gaz, baloia zabaldu, Garasi dagoan tokira, Garasik, Banesak inberteri emon. Banesak baloia Eskumara, Maria Ziraukik Ederto baloia kontrolatu, hor urten egin dutzo Sandrak, baloia gaz Unzuek baloia atzera, joku apurban lasaitzen, Banesak inbert, Banesak inbertek, ez dakit noz jogo gatu, eskerrez osondo baloia Eunateri, Eunatek hor metroa dukoz, hortxe jarraitzen dago Eunatek baloia gazpase osona Luziaren ez dago jokoz kanpo Lucia, area barroan sartuko da Lucia, baloia kontrolatu, azkenean ia, baloia atzera, urrundu hor Irene, kadizen dauen moduan, Eunateri helduko jako baloia, Eunatek erdiratu barriro, urrundu egin dau Sandra kasu honetan, arriskoak jarraitzen dau, Lucia baloia gaz, jaurti gileke, hor falta begin dutzen, Nekanek baloia ikutu, Bonsegundo burrukan Morazagaz, baloia azkenean Maria Ziraukiri, Maria Ziraukik erdiratu barriro, urrundu egin daue Sportingeko atzelariak, Fernandez baloiagaz, Eunate dauko aurrean Fernandez jarritzen dau falta, Martak egindako falta Fernandezeri, eta baloia talde Andaluziarrarentzat izango da, Sportingek atarako da, hortxe dozue Irene, zeuen irudietan, 11. minuturantzagoaz, eta Lezaman momentuz ez dago golik, Atletikek utz, Sporting de Huelva kutz, kontuz orain Morazak ez daulako baloi ondo urrundu, Ainhoa helduko da, baloiak ez da urten, oso ondo. Eta baloia barriro be Atletikentzat izango da. Hortxe Garasi baloiagaz, Garasik luze, eskerre, zuzenean baloia kanpora joan da. Eta alboko sakia barriro be, kanpoko taldeak atarako dau, Fernandezek buruz ikutu. Hor saldo egin dau Palomak, baloi azkenean erdira, gora Castellok, Eunaterentzat izango da baloia, Eunatek eskerrez luze, Lucia burrukan Zintagaz, Zintak baloia urrundu, Damarisek buruz ikutu, falta eskatzen dabe, eta azkenean, baloia Sportingentza da, Marrazainak banderatxo altzau eta alboko sakia izango da, talde Andaluziarrarentzat. Irenek atarako dau, alboko sake hori ez falta izan da azkenean, epaila dino, txistu bajo hartu eitxaoteko, Marta Atletikeko gisa esian kokatuta, eta hortxe doa, falta hori ataratera, ari ardian ipini, Damarisek buruz ikutu, kontuz erretxase horregaz, Maria Ziraukik baloia urrundu, ia nekan heltzen da baloia horretara, bai helduko da, eskerrez baloia urrundu, baloia azkenean Anitarentzat, Anita hortxe burrukan erdiratu gure dau, Eunatek baloia moztu, Nekanek orain eskerrez baloia urrundu, baloia kontrolatu Berak area barroan ipini barriro, baina zuzenean Ainhoaren eskuetara joango da baloia. Bueno, 13. minutuan gagoz, gol aukerarik ez ondino, baloia Banesak inbertek, zabaldu,
Eunate dago antokira, Eunate Garasi jokatu, Garasik eskerrez baloia urrundu, Luziak ederto buruse Martari emon, Marta eskerretik jokatuten pase ona Luziaren txat, hortxe Luzia eta Patri burukan, Patrik azkenean baloia kornerrea bota, Txaloak Lezaman atletikek koneskentzat eta badoa barriro be, Unzue korner hori ataratera hortxe ikusten dozu, zeuen irudietan, Atletiken aldeko hirugarren kornerra izango da, eta Atletiken eskerretik atarako dabe korner hori. Txaloak joten Lezaman korner horretan, beso biak altza, Unzuek. Area barruan ipini ondo doa, urrundu egindo baloia Patrik. Baloia Martak buruz ikutu. Oingo honetan, Irenek urrundu dau, eta baloia Ainhoa Morazari helduko jako. Ainhoa Morazak badazpada, baloia atzera. Atezainari. Atezainak. Baloia gora, ez, azkenean Vanessa Ginbertek jokatu. Vanessa Ginbertek Morazari emon, hortxe Eunate, baloia Fernandezen ainkantxo eta alboko sakea, barriro be talde zurigorriarentzat izango da, geuretzat izango da. Eunatek atarako dau, alboko sake hori. Eunatek Damarisega jokatu, kontrola ona izan da, baina urrundu egindo baloia zintak. Unzuek buruz ikutu. Kontuz orain, bon segundo, falta egin dutze, jarraitzeko dino epaileak, bon segundo jarraitzen du baloia gazkontuz jaurtik egileke erdiratu azkenean, Garasik baloia buruz urrundu, barriro be baloia egalera joan da, alboko sakea, Sportingek atarako da, Guarinatara bon segundo, eskuagaz, bai, eskuagaz kontratu du Palomak, Palomaren eskua izan da, eta baloia beraz geuretzat izango da, Atletikentzat izango da, lehenengo ordula ordena. Laster beteko da Lezaman, momentuz behintzat ez dago golik. Atletikek bapez. Sportingek bapez, Sporting Huelvak bapez. Hortxe baloia egaz, Vanessa Ginbert. Ez dakin noga jokatu, baloia egalera. Maria Zirauki. Maria baloia egaz, hortxe jarrizin dau eskerrez, oso ondo nekarek baloia, Unzuen itxi, ez dago jokoz kanpo. Unzuek eskumatik, erdiratu egileke, ia ondo ipitzen dagoen baloia, erdiratu Unzuek ondo bigarren zutoinean, urrundu egin dago baloia zintak, eta Mariari helduko jako baloia, Maria Zirauki, erdiratu korner. Oso ondo Maria, hor korner ratupetan, Txaloak beretzat, Atletiken aldeko jokaldia izan da eta azkenean korner atara dabe Joseba Agirreren eskek. Hortxe dozu errepikapena. Baloi hor Maria Ziraukiri helduiako, eskerrez erdiratu eta kornerra Unzuek atarako da. Hortxe dozu ezeuen irudietan. Txaloak Lezaman. Unzuek kornerra, area barroan ipini ondo doa, Sara estaldu eta eskua. Hor eskua egonda. Epaiak ez dago ezerra ezi, Garasi jaurti, Sandraren eskuan jo, azkenean baloia gora, Garasik buruz, urrundu Andaluziako taldeak, Damarisek baloia eskerrera, Eunateri, Eunatek gora, ia Luzia altzen da baloi horretara, Zintagaz burukan, Zintak baloia gora, Luzia eta Zinta burukan, azkenean Zintak buruz ikutu, eta Irenek alboko sakia Atletikentzat. Hortxe errepikapena barriro, aber, nik esango neuke eskuan jo dagoela baloi horrek. Baina, bueno, epaia be nahiko aurrean egon da. Damarisek atarako da alboko sake hori, edo parkatu Eunatek, Nekanega jokatu, Eunate barriro be, Eunatek erdiratu kornerra. Beste bat, eta esango neuke, 6garrena dela, hortxe doa barriro be, Unzue korner hori ataratera. Ia oingo honetan, goltxoa heltzen dan, Atletikek markagailuan aurretik ipini gure da, 17. minuturan zagoaz, ez dago golik ondino Lezaman. Benga neskak guazen, gola behar dugu eta Unzuek, area barruan ipini ondo doa, urrunduko Bilesarak, eta Mariaren jaurtik eta kanpora. Ondo Maria, Txaloak beretzat, hortxe ikuntzuten dozuez eta ikusten dozuez, Atletikeko saletuak. Horre paideukiel horre meritua, neskak zelan animetan dabe. Sarak atarako dau, ateko sakea, Atletikentzat. Atararin Sarak, baloia ikutu buruz Anitak, baina baloia Morazari helduko jako, Morazak baloia atzera, Ainhoak eskerrera, Eunaterentzat, Eunatek buruz baloia Garasiri emon. Garasi baloiagaz, baloia beste zentralari, Vanessa Ginbert.
Banesak baloia, aurrera egin, Maria Ziraukiren kontrola ez da hona izan, baina Luziari helduiako hor posizionen Nekaneri, Nekanek edertu eskerrez, Marta, ondo gurutzatu da Patri, eta alboko saki atletikentzat, badoarin Eunate, alboko saki hori ataratera. Eunatek baloia atzera, Garazik baloia, Banesak Ginberteri emon, Banesak Ginbertek, Ainhoa Morazak baloia atzera, barriro be, Banesak jokatzeko. Banek baloia eskerrez Damaris eriemon, Damaris ekatzean itxia aurkaria, hor Paloma dago presiñoan, baloia Nekaneri, Nekan eskerretik erdiratu egingo da, oso ondo da erdirak eta urrundu azkenean buruz Sandrak eta alboko sake atletikentzat, badu Ainhoa Moraza harin baten alboko sake hori ataratera. Baloiagaz Ainhoa Moraza alboko sakea, Banesagaz jokatu, Banesak Ginbert, eskerrez area barruan ipingo da, eskerrez ondo ipini area barruan, Marta ez da baloi hortela helduko, urrundu egin dago azkenean baloia zintak, eta zuzenean Eunateri, talde atzetik aterrateko Fernando Azkarate aginduak emoten, Sporting de Huelvako entrenatzailea, Banesak Ginbertek baloia Unzuek ederto baloia atzera Garaziri, Banesak Ginbert, baloia ondo moiduten atletik, eskerrez, pasea ez da ona, baina ez, azkenean baloia Sportingentzat kontuz Fernandez, eskumati jokatzen, Sportingek baloia area barruan ipini, Paloma Jokoskampo. Jokoskampo egon da Paloma. Eta barrio baloia geuretzat izango da talde zurigorrentzat. Benga, guazen atletik. 20. minutuan gagoz. Laburrean atara Garazigaz. Barrio be atazinari bueltau. Eta honek Garazik pasea ez da hona izan, kontrola bez Banesana, baina arazo barik kontuz orain kontrazoagaz barriro be Fernandez baloiagaz. Fernandezek buelta emon, Jaurti Fernandezek. Ainhoaren eskuetara eta harinatara Maria Ziroki jokatzeko. Maria Ziroki baloiagaz, barrurantza dator, Banesak Ginberteri emon, Banesak Garaziri, Garazik aurrerantza joateko dinotzie Joseba Agirrek, Luziak Eunateri emon, Eunatek kontrola joan eginako eta alboko sakea, Sporting de Huelvarentzat izango da, barriro be Irenek atarako da alboko sake hori. 21. minutuan gagoz, laster, lehenengo zatiaren erdire helduko gara, kontuz baloi hori Bonsegundo, eskerrak, Bonsegundoren presiñoa joan egindan, gero Laprast egindau, eta baloia Ainhoaren eskuetara. Garazik Eunateri emon, eskerretik jokatzen orain atletik, Marta, Eunate baloia, Banesak Ginberteri, Banesak Ginbertek eskumara, Morazak baloia, Banesak Ginberteri, Damaris, baloia atleti mobi duten, Lucia, ondo Luziaren kontrola atzean itxiko du zinta, hortxe Lucia falta. Eta ja bada bigarrena edo hirugarrena. Atletiken aldeko faltea izango da. Baloiagaz Eunate eta Unzue, baloiaren inguruan. Eunate katarago dau. Area barruan ipini, Eunate kondo doa, Nekane buruz, zuzenean zaren eskuetara. Eta Jokoz kanpo. Marrazainak banderatxo altzau dau. Eta beraz, Jokoz kanpoko atara beharko dau talde Andaluziarrak. 22. minutua bete da. 30 segundu barru beteko da lehenengo zatiaren erdia. Momentuz lezaman ez dago golik, eta gola aukera begitxi, Anitak buruz ikutu, baloiagaz Palomak eskumara Fernandez topetan, Eunatek moztu Damaris segurola, ederto Damaris ekatzen itxidau Paloma, hortxe jarrezen dau Damarisek, beraren presiñoa, baloiatzera Garazik, Banesak barrio be Garazigaz jokatu, Fernandez presiñoan, Banesak Ginbert, Banesak baloi aurrera, Maria Zirauki ez daldu, ondo moztu dau,
Baloia talde andaluziarrako, ondo Moraza. Morazak erdira, nekane, venga, guazen eskak. Berak baloia moztu barriro be. Esportinentzat, berak baloia eskerrez, Paloma kondo itxi kontuz, bon segundo Fernandez jokatu gure, estira konpondu, eta baloia Banesak eskerrera. Venga, Martaren kontrola hona da, ez da taldedik topetan atzean itxi gure dau Castelló, Marta jarraitzen du baloiagaz, baloia Luziarentza, Luzia eskumati jokatzen, atzean oso ondo aurkari bitxi, baina ez dago azkenean Anita atzean itxi. Baloia erdira, bon segundo, Palomak atzera, berak eskerrez pasea, ez dago Jokos kanpo, bai, Jokos kanpo dago. Bai, Fernandez Jokos kanpo dago, eta baloia barriro be, Atletik entzat izango da. Atletiken aldeko, oiuak Lezamako instalazioetan, 24. minutuan, ez dago golik, eta gola aukerari pez. Eta normalean, gola aukerarik ez dagoanean, gola pezti egoten. Txarto atrado baloi hori Eunatek, baloiagaz bon segundo, Ederto Damarisek baloia moztu, venga, guazen apurtxo bat gehiago behar dugu, beste puntotxo bat gehiago, Unzue baloiagaz, Unzuek eskerrera, Maria Zirauki emon, metroa duko zaurretik, Maria Zirauki, hortxe Maria baloiagaz, ia zerriten dauan, baloia Unzueri emon, Unzuek buru altzau, ez dautadeki topetan, Ainhoa Morazari emon, Ainhoa Morazako reskumatik, metroa duko, jokatu egileke, banbanagua, Ainhoa Morazak, baloia Mariari helduiako, Mariak baloia ardiratu bestaldera, Martak buruz ikutu eta teko sakia izango da. Ez, Jokos kanpo egon da ganera Marta, Marrazinak banderatxo altzeu dauelako, eta baloia barriro be, Andaluziako taldarentzat izango da, Sporting de Huelvarentzat izango da. 25. minutuan gagoz, Sara dozu ezeuen irudietan, eta momentuz ez dago golik. Atletikek utz, Sporting de Huelvak utz. Baloia atezainak atarako da, Euskalteleri esker, eskaintzen dugu partidu hau. Eta Euskaltelek eskainita dozue partidua. Lezamako instalazioetan ez dago golik. Hortxe, baloiagaz erdiratu Jokos kanpo. Bai, Jokos kanpo egon da horre Paloma. Eta baloia barriro be Atletik entzat izango da. Maria Zirauki, baloiagaz. Joan egin ja baloi hori. Patriri eta alboko sakea Atletik entzat izango da. Moraza hor aurrera joateko dinotzo epaileak. Ainhoa Morazak atarako dau, alboko sake hori ez daki noga jokatu. Azkenean, Unzue lurrera joan da, epaila dino ez dago la faltarik. Eta alboko sakea barriro be, lehengo lekutik Ainhoak atarako dau, Ainhoa Morazak atarako dau. Luziagaz, alboko sakea, baloia Sandrak kanpora bota eta gero. Orain baloia Unzueri, Damarisek baloia Ederto atzera, Garasik eskerrera zabaldu. Eunatek Martak jokatu, Marta baloiagaz, area barruan ipini, Nekanek ez da baloia kontrolatu, baloia Castelló aurrera, Palomak hor Fernandezek jokatu gure, baina Marta harinago helduko da. Oso ondo Marta, defentsa lanetan, aurretik atzera etorrike, Banesak egin behar, kontuz, baloia Garasi baloia Damaris eriemon, Ederto, buelta emon, Damaris egurrolak, Zabaldu Morazari, Ainhoa Moraza baloiagaz, Luze jokatu, Luzia topetan, ondo gurutzuatu da horre Patri, Zintak orai eskerrez, Palomak paparez kontrolatu, Fernandez, baloia galdu, Banesak inbert, Banesak Garasiri ez, Eunateri emon, Marta, Eunate barriro be, 27. minturantzagoaz, baloia zapaldu Eunatek, Garasi, Damaris baloia gaz, pasea hona da ez dago Jokos kanpo, Marta helduko da Marta, area barroa sartuko da erdiratu Marta, Luzia, ez dago kontrolatu, baloia bera dauko eskerrez, gola! Lastima gora joan jako baloi hori Luziari, eta ateko sakea izango da. Sporting de Huelvarentzat, bapesna dagoz eta lastima aukera ona izan dalako, esango neuke partiduko aukerarik onena izan dela Atletikentzat. Hortxe dozue barrio berrepikapena, Martak erdiratu egiten dau, ez da hor erremataten, baina gero eskerrez, baloia gora joaten jako Luziari.
Anitak baloia zabaldu, baina Unat helduko da baloi horretara, kontuz ondo baloia moztu. Andaluziako taldeak ederto Damaris barriro be, oso ondo atzan itxidoa Anita. Damarisek eskerrez, baloia ederto zabaldu, Maria Ziraukiren kontrola hona, guazen neskak. Maria Ziraukik atzean itxideu Sandra, eskerrez pasean ikanen entzal Lusegi. Zuzenean Salaren eskuetara joango da. Eta baloia barriro be, Sporting de Huelvaren entzat izango da, hortxe dozue atezaina. 17 minutu atzen aldira heltzeko. Baloia buruz ikutu Anitak. Zuzenean Banesari. Banesak baloia Damariseri emon. Damarisek eskerrez Lusegi. Hor ez dago inor. Pasea ez da ona izan. Eta baloia zuzenean. Ez da urtengo. Atezainak baloia ikututa gero Nekane doa presiñoan. Baloia eskueka sartu. Eta barriro be. Atezainak ipiniko dugu baloia jokoan. Luze, Palomak baloi ekutu Bera, Beraren pasea horre Fernandez entzazan. Ez daue baloia kontrolatu Fernandezek. Eta baloia Garasirentzat. Garasik aurrera, Lucia, Garasi barriro be. Martaga jokatu gure, buruz moztu dau Irenek, Bera eta Damaris. Baloia, Damaris, falta. Bai, falta dago, nahiz da protesta egin talde Andaluziarrak. Beraren falta, hortxe du Anita protestaka baita be. Eta Atletikek ipiniko du baloia jokoan. Garasik erdira, Unzuek ederto, baloia zabaldu Ainhoa Morazari. Ainhoa Morazak, Maria Zirauki. Maria Ziraukik, ez da erdirek eta ona izan. Eta ateko sakia izango da barriro be. Talde Andaluziarraren zat. 15 minutu atzen aldira heltzeko, lasterpenteko da ordu erdia. Eta ez dago golik, Lezaman, Atletikek bapez, Sporting de Huelvak bapez. 15 minutu atzen aldira heltzeko. Atara atezainak hortxe Fernandez baloiaz. Fernandezek ez da ginoa jokatu azkinean Sandrari. Sandra kurrundu. Garasik buruz, Nekanek Damariseri. Damarisek baloia, Banesa Ginberteri. Banek baloia zapaldu. Garasiri emoteko beste zentralari. Hortxe Garasi, baloia Banesa Ginberteri. Banesa Ginbert baloiagaz. Buelta emon, ez daulekurik topetan. Hortxeago da Garasi. Garasik baloia, pasea ez da ona izan. Moztu egin daue Sportingek, baloia barrio be Banesari helduiako Neka atezainari emon. Garasi. Unate, eskerretik jokatzen orain Atletik. Hortxe dozue Garasi. Ez dakit noga jokatu, baloia atzera atezainari. Ainhoa Tirapuk, barrio be Garasi jokatzeko. Metroak irabazi zentrala, pasea Luziarentzat, pase hona da, buelta emu Luzia, komen abiadura gure da, hortxe Luzia oso ondo, Luzia jarrezen du baloiagaz, Luzia baloia ederto, egalera zabaldu, Maria Zirauki, Maria Jaurti gileke, oso ondo izkin egin izkerri Jaurti, gelditu egin dauzarak. Jokaldi ona, eskerrez Jaurti dau Mariak, baloia Salaren eskuetara joan da, Atletiken aldeko juak. Lezamako instalazioetan, baina gola falta dugu. Seguru, lehenengo gola sartu ezkero, gauzak bestera batera ikusiko dugu zala. Sporting de Huelva pe aurrera egin beharko dagoelako. Baloia zintak urrundu, Damarisek buruz ikutu, Castelló. Baloia Luzia katzera, Nekanek zabaldu, Maria Ziraukiri. Maria eskumatik jokatuten, baloia erdira, Unzueri emoteko, Unzuek baloia zapaldu. Atzera Banesa Ginbert, Banesak baloia Garasiri emon. Garasiokor metroak irabazi aldauz, baloia Luzia falta. Falta dago, repaiak ez dago ezerra dirazi, kontuz kontra zoagaz, baloia zintak eskumara, hor dago Fernandez baloiagaz, esparkatu Paloma da, ederto baloia Garasi katzera atezainari, atezainak urrundu, Damarisen kontrola, ederra, oso ondo Damaris. Nekane katzera, Unzue, oso ondo Atletik orain, baloia mobi duten, Ainhoa Moraza, eskumatik jokatzen, ez daki, noga jokatu azkiren eskumara Maria Zirauki, hainkia epini dago Sandrak, eta alboko sakia izango da Atletikentzat. Benga Aino, baloia atara,
Banesak Inbert. Banesak baloia Unzueri emon laburrean. Honek Garasiri atzeratu. Garasik, Damari segurola, Damari zen pasea. Luziarentzat, oso ondo Luziak Unzuegaz bat bikua, baina hori gatxada Nekane! Galitu! Gatrazainak! Azelako geldik eta egin dauen Sarak. Jaurtik eta ona Nekak eskerrez. Erasoak jarraitzen dau. Baloia Unzuerentzat. Unzuek baloia Maria Ziraukiri. Maria Zirauki ederto Morazai erdire ziraukan. Erdiratu Moraza, kondo doa. Eskuetara Sarak. Oso geldik eta ona aukera honena partiduan hortxe dozue. Jaurtik eta eskerrez. Asondo, eskua bera Sarak. Oso geldik eta ona egin dau Sarak, Oso geldik eta ona izan da. Sara Karinatara, Damarisek buruz, falta. Eskua edo besoa ipini dau Damarisek. Protesta egiten dau atletikeko jokalariak. Baina baloia Sporting de Huelva katarako dau. 34 minutuan, 11 minutu batzen aldira heltzeko. Momentuz ez dago golik eta aukera garbiena Nekanek izan dau. Orain dela minutu bat. Atararen Andaluziarrek, Anita baloiagaz, baloia azkenean Castellori helduiako, Castellok eskerre zabaldu Fernandez, ez dago jokoz kanpo, area barruan dago, kontuz arriskoa dagoelako, Fernandezen baloia atzera bera kia zer egiten dagoan, atzen itxigure dugu Mariak, azkenean baloia Fernandezeri helduiako, Fernandezek erdira Castello, atra egin behar da baloia kontuz, Ainhoa korner. Zelako jokaldia, Palomaren jaurtik eta azkenean, Ainhoa Tirapuk baloia kornerrea bota dau, jokaldi arriskutsua Sporting de Huelvarentzat. Hortxe dozu errepikapena, azkenean baloia Palomari helduko jako, eskerriz jaurti eta Ainhoak oso baloia kornerera, Ainhoa Tirapuk, geldik eta bikaina. Kornerra bon segundo katarako dau. Hortxe, kornerra tagateko, area barruan ipini baloia bon segundo, kurrundu egin dago Ainhoa Morazak, ia Maria Zirauki heltzen den baloia horretara, bon segundo harinago helduko da, baina Maria Ziraukik eskerrez baloia, erdira berak barriro be bon segundo hori, kontrola ez da ona izan, zabaldu baloia Castellori, Castellok atzera, hortxe dago. Fernandez, area barruan ipini gure, Ainhoa kosondo, Ainhoaren eskuetara, eta Ainhoan lasaitasuna eskatzen dago, eta baita Joseba Agirrepe. Bete da 35. minutua, bamoaz 36. minutura entza. Beraz, 10 minutu lehenengo zatiago amaitzeko, eta momentuz behintzat lezaman ez dago golik. Maria Ziraukiren pasea Lucia ez dago jokos kanpo. Helduko da Lucia area barruan. Venga Luzi, guazen, area barruan, jaurti, koi, zutoinera baloia. Suerte txarra dauko Atletik epa. Ainkazpitik baloia Sarari, baloia zutoinera joan da Luziaren jaurtik eta txaloak lezaman. Lastima baloia zutoinera joan da eta hortxe dozu errepikapena desmarke bikaina, area barruan sartzen da Lucia, eskumaz jaurti eta baloia zutoinera doa. Maria Zirauki eskumati jokatzen, Morazaren desmarkea hona da Ainhoa Moraza, ia atzean itxira uzita, Morazaren erdirak eta Unzue korrestegi zer egin, sakadatxoa, ez dagoela falta edino epaileak, Lucia korrezin jaurti, urrundu egin dago azkenean Irenek, eta baloia Eunateri helduko jako, Eunatek atezeinari badazpada, kontuz hori baloia ez talako ona, ez talako erreza, Ainhoa Tirapuk baloia gora, ialtzen da Maria Zirauki baloia horretara, Fernandez dauko aurrean oso ondo Maria, defentsa lanetan bebai, barriro be atezeinari emon, beste aldera ez, luze jokatu, Maria Sandrari, Sandrak baloia erdira, Damarisek baloia bereskuratu, Nekanek eskerrez Martari, aurrean Irene dauko, venga Marta guazen, kontrolatu Martak baloia zapaldu, atzera baloia Eunateri emoteko, Eunatek barriro ben Marta, bat biko egin, Eunateko zondo Nekane pasea ona, gurutzatu egingo da Irene, eta alboko sakea Atletik entza, guazen, aprobetxa egin behar da momentu hau, 37. minutuan gagoz, pesna momentuz markagailuan, antxe du Eunate baloiaren bila, aldageletako tuneletik joan da, bai, eskaoze atea enfoketan, baloia horra joan da. Eunatek atarako da baloi hori, Nekanek jokatu, Nekanek baloia erdira, baloia Ainhoa Morazari helduko jako, Ainhoa Morazaren kontrola, eskumara Maria Zirauki, Maria aurrean duko Sandra, baloia erdira, baina luze joan jako pase hori, Damariseri helduko jako baloi hori, Damaris segurrola, Damarisek buru altzau, baloia atzera Garasiri emoteko,
Vanessa Ginbert, presioan orain Sportin, Unzue oso ondo, Ainhoa Morazari emon eskumatik, Ainhoa Moraza, pase ardira Luziarentzat, faltarik ez da upitau, eta orain bai, Luziaren falte Anitari, eta baloia Sporting de Huelvarentzat izango da. Ba, kontua kontu jabagoaz, 28. minuturantzat. 7 minutu atzen aldire altzeko. Eta markagailuan momentuz ez dago golik. Atletikek bapez, Sporting de Huelvak bapez. Atara zintak. Baloia hor. Vanessa Kaupa, tesoinari kontuz, Fernandez baloia gaz jaurti, kanpora. Hor estira konpondu, Vanessa eta Ainhoa. Baina, bueno, eskerrak baloia azkenean kanpora joan dan. Ze aukera onda izan da, Sporting de Huelvarentzat. Ainhoa tirapuk baloia atarako dau. Luze jokatu, Garasi Paparrez, Eunate baloia gora. Zintak buruz ikutu, berak bebai, baloia Maria Zirauk ikatzera. Ainhoa Moraza Kunzue, Zirauki, Moraza barriro be, baloia Vanessa Ginberteri, Vanessa Ginbertek erdira, hortxeago Garasiko sondo Eunateri, venga, orain bai metroa daukazuz eta bera zuloa zapatzen. Atzen itxideu bera, Eunatek jarritzen du baloia gaz, azkenean baloia Garasiri emon, Garasik erdira Vanessa Ginbert, Vanessa baloia gaz, Unzue, Vanessa, ez da ulekurito opetan orain Atletikek, Eunate baloia gaz, Martak buelta emon, joan egin jako kontrola, azkenean, Martaren falta. Ba errezena, baloia gaz Irene. Ez, azkenean zintak atarako dago. Baloi hori. Zintak luze atara, buruz ikutu dago Anitak. Galera baloia bon segundo hori helduko jako, eta ateko sakia izango da, bon segundok azkenean baloia ikutu eta gero. Hortxe ikusten duzu irudietan, Ainhoa Moraza egonda Fernandezeri botea lotzen. Ze Fernandez eskularruekaz dago, eta kiroltasuna be bai, hori be detaile eta politak izaten dira irudi horrek. Garasi, Damariz, Nekanek baloia zapaldu, baloia... Ez da gini min hartu dagoen hor Nekanek, beleunean. Ez, jarraituko dago. Golpe hartun dabor, Nekane lurren ikusten duzu, baina ez dau jarraitzeko arazorik izango txaloak beretzat. Baloia Eunatek atarako dago. Baloia atara, buruz ikutu Nekanek, iaz egiten dago Nekanek, eskumaz gora! Baloia gora joan jako Nekaneri, aukera ona izan daba. Atletik entzat, lastima, azelako keinu tekniko ona egin dauan Nekanek, baina baloia gora joan jako. Hortxe dozue barrio be errepikapena ze ondo egiten dauan, eskerrez keinua, keinu tekniko bikaina, baina baloia gora joan jako Nekaneri. Ateko sakea barriro be, Sporting de Huelvarentzat, 42. minutuan gagoz. Anitak buruz ikutu, Castellope bai, baloia Eunaterentzat, Eunateren pasea, Nekane topetan, Nekane korpoz, azkenean baloia urrundu egin dau Irenek, baina baloia Eunateri heldu, atzetik etorrite Palomak moztu, eskumatu jokatzen, bon segundok baloia erdera, Castelloren pasea, jokoz kanpo Paloma. Marrazainak banderatxo altzau dau, eta baloi Atletik entzat izango da. 3 minutu, 45. minutura heltzeko. Azkenengo 3 minutu honetan, Atletik goltxo bat lortzen dagoan eta ondo bideratuta itxi partidue. Vanessa Ginbert, Vanessa hor metroak irabazi espazia Eunateri eskerrera. Eunate baloiagaz, luze jokatu Nekane topetan, baloia moztu Irenek. Lucia baloiagaz, joan egin jako kontrola. Azkenean baloia norentzat, Zintaren Patrirentzat, Patrik eskumana zabaldu kontuz,
Bon segundo baloiagaz, erdira jokatu hortxe dago Fernandez. Fernandezek baloia zabaldu, eskumati jokatzen orain, Sporting de Huelva baloia Anitarentzat, kapitainak buru altzau, ez daki noga jokatu, Barrio B eskumara, antzi dago Paloma, ez talduko Paloma, baloi horretara, eta alboko sakea Atletikentzat izango da, hortxe marrazaina ikusi dozue, alboko sakea Atletikeri emoten, minutu 2 falta diakeoz, lehenengo zationeri, beti be, epaiak ezer luzatzen ez badao eta motibori pesteuko lehenengo zati hau luzatzeko. Atara baloia Nekarek baloia erdira, Marta baloiagaz, Martak Unzueri imon, Unzuek itxi Damariseri ondo orain, bai adinago helduko da baloia Sandra Mostuk, Bera baloiagaz, Bera erditik jokatzen, bon segundo, Damarisatzen itxi, bon segundo kontuz, pasea erdira, Castellok erdiratu gure izan da, Jokoz kanpo Sandra ez dago, eta heldu beste egin Sandra, Barriro be baloia Atletikentzat izango da. Bagoaz 44. minuturantza, 20 segundu 44. minutua betetako. Lehenengo zatiko azkenengo momentuak dozue Lezamako instalazioetan Euskaltelek eskainitako partidua dozue Atletikek bapez, Sporting de Huelvak bapez. Baloia Nekanek buruz ikutu Patrik baloia Sandra Riemon, Sandrak buruz, bon segundo. Ez Fernandez da parkatu, Fernandezek baloia erdira, baloia Ireneren kontrola ez da ona izan, Martak baloia moztu, baloia Luziarentzat, ondo gurutzatu da horzinta baloi horretara, baina Eunate helduko da, benga guazen azkena izan laiketa, eskerretik Eunate jokatzen, Eunateke erdiratu, Marta ez taldu, urrundu egin dau Patrik, baloia Luzire helduako, Jaurti Luzi, galditu atezainak zara. Oso ondo atezaina Barriro be, Luziaren Jaurtik eta oso ona, eta baloia Sarak ederto baten gelditu da, hortxe dozu errepikapena Barriro be, oso ondo Jaurtiten da Luziak baloi hori eskumaz, eta Sararen geldiketa be oso ona izan da, azpian, Vanessa Eginbert, Vanessa baloia urrundu, 10 segundu 45 minutu heltzeko, Damaris baloiaga Unzue baloia eskerrea, Maria Ziraukiriemon, goazen Maria baloia atzera, Ainhoa Moraza, amaitu da lehenengo zatia, bagoaz atzen aldira, ez dago golik Lezaman, Atletikek utz, Sporting de Huelvak utz, laster bueltako gara zeuekaz, bigarren zatia zuzenen eskaintzeko. Kornerra ipini Unzuek, ondo doa, bigarren zutoinean gora da eskerretik, arrizko egoleke, eskerrez erdiratu, jaltzen da Luzia, ez taldu, gitxi gaitik ez taldu. Unzuek eskumatik erdiratu egileke, ia ondo ipitzen dagoen baloia erdiratu Unzuek, ondo bigarren zutoinean, urrundu egin dago baloia Zintak, eta Mariari helduko jako baloia, Maria Zirauki, erdiratu korner. Area barruan ipini ondo doa, urrundu Kubila Sarak, eta Mariaren Jaurtik. Fernandezek buelta emon, Jaurtik gileke, Jaurtik Fernandezek. Ainhoaren lehenengo zatiaren erdire helduko gara, kontuz baloi hori bon segundo, eskerrak. Bon segundoren presiñoa, Eunate katarago dau. Area barruan ipini, Eunate kondo doa, Nekane buruz, zuzenean zaren. Amaris baloia gazpasea, ona da ez dago Jokoz kanpo Marta, helduko da Marta. Area barruan sartuko da erdiratu Marta, Luzia, ez da kontrolatu, baloia bera dauko, eskerrez, gora! Baloia gaz, Luzia baloia ederto, egalera zabaldu, Maria Zirauki, Maria Jaurti gileke, oso ondo izkin egin eskerrez Jaurti, gelditu egin dauzarak. Oso ondo Luziak Unzuegaz bat bikoa, baina hori gatxada Nekane, gelditu, gata esainak. Azkenean baloia Fernandezeri helduako, Fernandezek erdira Castelló, atra egin behar da baloia kontu, Ainhoa korner. Maria Ziraukiren pasea Luzia ez dago Jokoz kanpo, helduko da Luzia area barruan, venga Luzi, guazen, area barruan, Jaurti, koi, zutoinera baloia. Baloia tara. Buruz ikutu Nekanek, iaz egiten dago Nekanek, eskumaz gora! Jokatzen, Eunateke erdiratu, Marta ez taldu, urrundu egin dau Patrik, baloia Luzire helduako, Jaurti Luzi, gelditu atezainak zara. Gran Vía, Dramari, Dato 2 de mayo, la Plaza de los Fueros y el Muro de Gros, Iparraguirre, Pozas, Urquijo, La Concha. Etxetik kanpora aurkituko duzu bizitza. Horregatik Euskaltel Wifiren 180.000 puntutik gora dituzu Euskadiko kaleetan, Euskalteleko mugikorrarekin doan konekta zaitezen. Eta giga mugagabeak zure tarifaren datuak kontsumitu gabe. Zeren zain zaude. Deskargatu aplikazioa euskaltelwifi.eusen.
Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen Dani, klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierri, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Itxi, Iker. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Gran Vía Dramari, dato 2 de mayo. La Plaza de los Fueros y el Muro de Gros y Parraguirre, Pozas, Urquijo, La Concha. La Virgen. Porque la vida ocurre ahí fuera, ya son más de 180.000 puntos Euskaltel Wi-Fi disponibles en las calles de Euskadi para que te conectes gratis con tu móvil Euskaltel. Con gigas ilimitados y sin consumir datos de tu tarifa. ¿A qué esperas? Descárgate la app en euskaltelwifi.com.
Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo, Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Lierri, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka, Un sentimiento del que formas parte. Ichi, Iker. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Eguerdion barriro, hementxe gagoz. Bigarren zatia eskaintzeko prest. Sporting de Huelva katarako dau. 45 minutu daukaguz, gehi luzapena. Gola sartu eta partio irabazteko. Dana dago prest, Euskaltelek eskainitako partioa dozue, hortxe dozue Paloma zeuen irudietan. Baloia atarateko prest. Epailea erlojuari begira. Eta bigarren zatia oraintxe bertan hasiko dugu. Lezamako instalazioetan. Ia Atletikek markagailuan aurretik ipintzea lortu. Eta garaipen garrantzitsua etxean gelditzen dan behar dugu eta aurreko jardunaldian Atletico de Madrilen kontra galdu. Eta barrio be garaipenaren boladara buelta gure dago Atletikek. Hasi da bigarren zatia, Castellok esparkatu. Patrick baloia luze, Vanessa Gimbertek baloia moztu, Sandrak Paparrez, Maria Zirauki baloia erdira, baloia Eunateri helduko jako. Eunate baloiagaz, Eunate baloia Marta, Martak baloia oso ondo Luziari emon, Luzia baloiagaz, Luzia nekane bat biko egin, Luzi baloiagaz hilari barroen sartzeri daukon, azkenan urrundu egin du baloia Sandrak, Castellok luze, hor Paloma topetan, Garasi ondo gurutzatu da, eta baloia Ainhoa Tirapuri. Ainhoa Tirapuk baloia urrundu,
Bilbao Atletiken gola Tudelanoren kontra, 31. minutuan Aritz Solabarritaren taldea be aurretik ipintzen da, Tudelan jokatzen dagoan partidu horretan, aupa Bilbao Atletik, Tudelanok utz, Bilbao Atletikek bat, 31. minutuan. Orain neskak begola sartze behar dugu. Hortxe baloiagaz, Vanessa Gimbert. Vanesak baloia eskerrez, Eunateri emon. Eunate, baloia Marta, Eunate barrio be, Marta, berak baloia moztu. Oin honetan gehiago urrundu dau Sporting de Huelva taldeak, baina baloia Eunateri helduko jako. Eunatek baloia atzera, Garasiri atzeratu. Garasik baloia, Vanessa Gimbert. Vanessa Gimbertek luze jokatu, urrundu egin daue Patrik buruz, baloia Anitari heldu, baina Maria Ziraukik atzera, Vanessa Gimbertek jokatu, Vanessa Gimbertek, Unzue, Nekane, Maria Ziraukiren pasia ez da ona, baloi horretara Patri helduko da, hortxe Moraza burrukan, osondo, joan eginako baloia Morazari, aupa Moraza, osondo, Ainhoa Morazaren alegin hori, baloia urten egin dau, eta ateko sakia izango da, Sporting de Huelvarentzat Sarak atarago dau. Baloia eskumatik Nekane, atzean itxi daue Sandra, Nekanek baloia erdira jokatu gure, baina baloia barriro be Damarisek moztu, Damarisek jaurti, eta Sararen eskuetara zuzenean. Baloia atara atezainak. Hortxe eskerretik jokatzen orain, bon segundo. Baloia erdira, Paloma, Jokoskampo. Palomaren Jokoskampoko egon da, bon segundoren falta horretan. Hortxe dozue barrio be, lehengo errepikapena, eta Amaritzen jaurtik eta atezainak baloia gelditu. Baloia Garasi. Garasik Martagaz jokatu, Eunatek baloia luze, hor urrundu egin da Irenek, alboko sakia izango da, Atletikentzat, Eunatek Arinatara, Garasi, Damaris, Damarisek ondo, Vanessa Gimberteri emon, Vanessa metroak irabaziz, guazen bane. Baloi erdira, Damaris, Damarisek luze jokatu Nekane topetan, azkenean Patrik baloia urtetan itxe, eta ateko sake Atletikentzat. Atletiken aldeko juak, Lezaman, goltxo bat behar dugu ba. Seguru nau goltxo hori lortu eskero, Atletikek markagailuan aurrera egingo dagoela. Baloia, Lucia ez dago Jokoskampo, Luciarea borba, Lucia, gelditu barriro bezara, kaia matxu ezelako aukerea. Gelditu barriro Sara, gaur Sara internazional egingo dugu. Sporting de Huelvako atezainak azelako geldikidetak egiten, hortxe barriro be errepikapena dozue. Lucia ez, ondino ez. Itxean ze Unzue korner atarako dau, itxeran egingo dugu. Korner hori ataratera, Unzuek atarako da kornera, hortxe dozue barriro be errepikapena, eta Sarak ederto gelditu dau. Unzuek atarako da kornera, min hartu dau, bai, min hartu dau hor orkatilean Sarak. Eta badoa, Levant Sporting de Huelvako fisioa, ikustenia Sararen eskumako orkatila hori zelan dauen. Bakontua kontu, 50. minutua beteko da. Lurrea jarraitzen dau Sarak. Unzuek atarako dau korner hori, baina Sara errekuperatzen danean. Zutundu da. Txaloak baita be, Sporting de Huelvako atezinarentzat. Lezaman kiroltasune beti egoten da, zaletuen artean eta aurkarieka, zaupa atleti, hori da geure estilu bata. Unzuek atarako dau, area barruan ipin Unzuek ondo doa, Vanessa buruz, gol!
Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol! Atletiken gola! Heldu da lehenengo gola, kornerra atara Unzuek, eta Vanessa Beckenbauer Ginberten gola, bat eta bapez 51. minutuan Atletik aurretik ipintzen da. Atletik bat, Vanessaren gola, Sporting de Huelva Kuts. Aupa neskak, aupa Vanessa Beckenbauer Ginbert. Hortxe dozuez, atletizaleak. Tamborra, hortxe dozue gola barriro be. Unzuek atara eta Vanessak, tak, buruz, oso ondo. Atletik aurretik markagailuan. Venga, katzen egin dugu. Orain Sporting de Huelvak urten egin beharko dau. Eta aukera gehiago, seguru izango dago azala, Joseba Agirreren taldeak. Fernando Azkara TV antxe, zutunik ikusten dugu. Bere taldekide guztiek azbatera aginduak emoten, baloia Sandra Katara, urrundu Ainhoa Morazak buruz. Alboko sakea barriro Sandra Katarako dau, apurtxu bat aurrerago. Atara Sandrak, Morazak, baloia zuzenean kanpora joan da, laban egin dutzo baloiak. Eta Vanessa Ginbertentza da baloia. Ainhoa tirapu. Garasi, kontuz, Ainhoak baloia ederto. Eunate Riemon. Paparrez kontrolatu Eunatek. Hortxe Eunate, alboko sakea. Huelvarentzat, Sporting de Huelvarentzat da. Anita Karinatara gure izan da. Estira bere taldekidea kokatuta egon eta azkenean Irenek atarako dau. Irenek Anita Riemon. Hor positxi da horre Fernandezek, baloia Paloma ez deldu, Garasik baloia urrundu dagoelako. Maria Ziraukiren kontrola ez da ona. Sandrak baloia erdira, Paloma bera, berak eskerrez, Ainhoa Morazako sondo atezainari. 53. minutuan hau Atletik bat eta bapez irabazten, Vanessa Ginberten gola 51. minutuan. Garasik baloia Eunate Riemon. Eunate, Marta baloiagaz, luze jokatu gure Martak, baloia Nekanerentzat, joan egin jako baloi hori, balea Martari helduko jako baloia, urrundu Castelló, Vanessa Ginbert, bitxu presidente hortxe dago, Rafa Alkortagaz batera, Aitor Eldizegi eta Rafa Alkorta, neskak jarraitzen, emetik Samamesera, arrapaladan joan beharko dabe, bueno, Samamesera edo bintzat Sevillako zuzendaritzagaz, pintxopot egingo dabe gaur. Atzo Baskaria jane ben, Sevilla taldeak euenean, kopea jokatu Samamesen eta bertan gelditu dira, gaur partidu daukelako. Atzo izan zen zuzendaritzen arteko Baskaria, Bermioko jatetxe baten Baskaldu ebean, eta gaur, bueno, partidua laurak eta launetan dalez, pintxopot egingo da. Baloia, botea galdu da horre Fernandezek, botabarik ezin da jokatu. Falta egon da, eta baloia barrio be Sporting de Huelvarentzat izango da. Orain erlojua euren kontra doa. Baloi hori zintak atarako dau. Prisa, bastauko askorik. Azkenean, luze jokatu, Anita eta Eunate buruz, Irenek baloia gora. Garasik urrundu buruz, Nekak baloia Garasiri, Damarisek bajatu. Iai, lapraste egin da Urzue kontuz berak eskerrez jaurti. Ainhoaren eskuetara, oso ondo Ainhoa, ondo kokatuta. Ainhoa tirapu, Arinatara, Eunateri emoteko. Eunatek baloia, Garasiri emon. Garasi atzetik urten gurean, Lucia Korpos, Marta Estalduko, ondo gurutzotu da hor Irene baloi horretara, eta baloia barriro be, talde zurigorriak jokoan ipiniko dau, Garasiren bitartez, Garasik baloia Vanessa Riemon. Vanessa metroak irabaziz, bat bikoa egin Unzuegaz. Zentralak baloia aurrera, hortxeago Martak baloia Garasiri emoteko. Garasik baloia Unzueri, Unzuek eskerrera, Lucia atzean ditxe gure dau, laterala oso ondoare barroa sartu da Lucia, pase atzera, Nekane Marta, azkenean urrundu eginda be baloia, Lucia helduko jako eta azalaren eskuetara.
Horre Sandrak txarto urrundu dau, baina azkenean baloia Sararen eskuetara joan da. Eta baloia jokoan ipini dau. Sporting de Huelva, luze, Anita eta Damaris. Damarisek buruz ikutu. Eta alboko sakea izango da. Hortxe duzu helengo errepikapena. Jokoan ipini, Anitak buruz ikutu. Hor burukan Fernandez eta Damaris. Damarisek gora. Irene, Nekane, Lucia ez dago jokoz kanpo, Zintagaz burukan, Lucia eta Zinta, Lucia eskerretik jokatzen, Zinta dauko aurrean, hortzi jarritzen dau Luziak, baloia atzera, Martarentzat, Martak erdiratu egingo da, erdiratu Martak, urrundu egin dau Patrik, baloia Anitari heldu goiako, Anitak atzan itxigure unate, baina ez Damaris eta oso ondo Damarisen baloia kanpora bota, alboko sakia izango da, Sporting de Huelvarentzat, Arinatara Anitak, Fernandezegaz jokatu, Anitak baloia erdira, Banesak buruz urrundu, Unzuek gehiago, Patriri heldukoiako baloi hori, bajatu baloia Patrik, oso ondo Maria Zirauki presiñoan, Mariak baloia berreskuratu, Lucia bakarri dago, erdiatu Lucia, larregi baloia aurrera joan jako, hortxe Lucia baloiagaz, ia zer egiten dagoan Lucia, jokatu egingo dau, Lucia katzean itxigure dago aurkaria, baloia gora, Nekanek buruz ikutu, Maria Zirauki, urrundu egin dago azkendean baloia Patrik, Anitak baloia atzera, orain Irenek urrundu dau, baloia zuzenean, Banesaren ainketara, Banesa Ginbertek, Ainhoa Morazaga jokatu, kontuz Dominguez presiñoan, berreskuratu Fernandez parkatu, Fernandez baloiagaz, atzerantza dator, erdira, Castellok ez dau baloia kontrolatu, Marta Pai, eunateri emoteko, orain lasaitasuna eskatzen Joseba Agirre, Damaris, Garasik baloia aurrera, Marta baloiagaz, edertu eskerrera pasea Eunaterentzat, hor urten egiten dau Irenek, Eunate eskertik jokatzen Irene aurrean, Eunatek jarraitzen dau laguntzen dator Castello, oso ondo Eunate erdiratu Eunatek ezutoinean, eta urrundu egin dau baloia Sandrak, baloia Ireneri, Irenek baloia urrundu, Garasik buruz, Damariseri emoteko, Damaris egurrola, Ainhoa Moraza baloiagaz, Maria Zirauki, Maria eskumatik jokatzen, Balbiko egin Unzuegaz, urten egin dut zor Patrik eta baloia atzera, Morazak Unzueri, Unzue baloiagaz, buelta emon, ez jokoz kanpo dago, ez dago jokoz kanpo, eskerrak, Maria Zirauki, Mariak eskerrez erdiratu, Eunate, zutoinera, Lucia gora! Ai, amatxue, zer behar da gola sartzeko, batxaloak lezaman, hau paneskak, Eunateren burukada lankara joan da, zelako penien, merezideo ganera Eunatekalako gol bat, eta ia buruz badaia, itzela, erdiraketa oso ona errematea, baloia langara joan da, eta azkenean Luziren jaurtiketa gora. Penia, lastima. Damaris, Martari baloia emoteko. Martak baloia Eunateri, Eunatek baloia Garasi metroak irabaziz, baloia Banesa Ginberteri emon, Banesa Ginbert baloiagaz, baloia zapaldu, Garasik barriro be Banesari emon, kontuz presiñoan horre Fernandez, oso ondo Unzuek, Moraza eskumatik jokatute metroak irabaziz, Maria Zirauki ki erdiratzinek haun erdiratu, kornerra izango da, Patrik, ez, baloia urrundu azkenean, orain Sandrak, Morazak baloia bajatu, bera dauko aurrean, Maria Zirauki, eskerrez erdiratu, Neka! Gol! Atletiken gola, Nekaneren gola, 60. minutuan, partidua oso ondo bideratuta izten dau talde zurigorriak, edertu erdiratu eskerrez, eta Nekanek buruz bigarren zutoinean, baloia barrura, aldaketa bikoitza egingo dago Sporting de Huelva kantxa ikusten dugulako, Meriem da bat, eta bestea, Bittenkurt, aldaketa bi egingo dauz batera Fernando Azkaratek,
Meriem eta Bittenkurt urtengo da belako zelaira ikusiko dugu noren partez, baina garrantzitsuena markagailuan dago. Ordu erdi gehi luzapena partidua, barkatu, amaitzeko Atletikek 2, Sporting de Huelvak utz. Baloia Martarentzat, Martak baloia egalera, Lucia dauen tokira. Hortxe eskumati jokatzen. Baloia Vanessa Gibertek, Ainhoa Morazari emon. Ainhoa Morazak luze, Maria Zirauki estelduko, ez da herri torrontegiren motorra hartun dabe. Eta hautxe, izango dira aldaketak, aldaketa bikoitza, linea, cambio. Bueno, bakapora doa, bera, eta bere lekua Bittenkurtek beteko dau, eta Paloma bebai, eta bere lekua, 6. zenbakiak Meriemek beteko dabe, beraz aldaketa 2 egin dauz Sporting de Huelvak, Paloma kanpora, Merien barrura, bera kanpora eta Bittenkurt barrura. Joseba Agirre kondino, ez dau bere taldea mobidu. Atara Sporting de Huelvak, Xirimiria barriro be lezaman, gaur ez hemen esan meteorologo epa eguzkia izango dugula, edo neu konfonduna. Eskumatik baloiagaz Bittenkurt, area barron dipini, penalti eskatzen dabe, hor ez dago ezer. Horre lurrera joan da Fernandez, penalti eskatzen eban, baina ez dago ezer. Martak baloia zapaldu, atzen ditxi, falta. Bittenkurten falta. Hortxe dozue barriro be, lehenko jokaldia garazi lurrera da, hor ez dago, ez da, penalti ez ezebez. Egotekotan falta Atletiken alde, punto. Eunate, baloiagaz, bek gauna. Eskerrez, luze, Atletik 2 eta bapes irabazten. Gauza kondo dagoz markagailuan, baloiagaz, zinta, baloia aurrerantza, berreskuratu Atletikek. Unzue jaurti, botea erretxasean, urrundu egin dago baloia Patrik. Marta eta Anita, Martak buruz ikutu, hor burrukan Meriem eta Damaris. Marta baloiagaz, Martak baloia atzera, Eunateri emon. Eunatek eskerrez erdiratu bigarren zutoinean ondo doa Maria. Ez da heldu Maria Zirauki. Aupa Maria Zirauki, lastima. Ez da baloi horretara heldu. Intentzioa oso ona eta teko sakia izango da Sporting de Huelvarentzat 74. minutuan gagoz. Atletikek 2, Vanessa Gibertek eta Nekaneren golak. Sporting de Huelvak bapes. Baloia buruz ikutu Anita, kontuz Fernandez. Fernandezek baloia zabaldu. Bittenkurtek jokatu. Bittenkurtek baloia zabaldu. Hortxe, baloia moiduten orain Sporting de Huelva, pasa ez da hona izan Fernandezena. Eta baloia Atletikek berreskuratu. Maria Zirauki baloia Ainhoa Morazari. Euskaltelek eskainitako partidua dozue Atletikek 2, Sporting de Huelvak utz. Ainhoa Morazaren pasea txarra, Castellok baloia aurrera. Hortxe doa korrika. Bon segundo. Eta baloia Ainhoa tirapu kurrundu. Anitak paparrez, Ederto baloia bajatu. Sporting de Huelvako kapitainak. Hortxeago bon segundo baloiagaz. Buelta emon. Baloia Meriemeri. Merienek ekeiago Irene topetan. Eskumati jokatzen orain talde Andaluziarra. Erdiratu Irenek eta Ainhoa tirapuren eskuetara. 75. minutuan gagoz. 25 minutu gehi luzapena, partidua amaitzeko, Atletik irabazten. Atletikentzat garaipen garrantzitsua izango litzake. Atletico Madriden kontra aurreko jernaldian galdu ostian, barrio be garaipeneko bolada horretara, martxa horretara, buelta gure dau Joseba Agirren taldea, Nekanek Ederto, Maria Ziraukiri, Maria eskumati jokatzen aurrean Sandra dauko, area barroa Maria jaurti, eta Sandraren eskuetara. Arina Tara Zarak, gora, luze, Banesak buruz ikutu, Garazi, Ederto oso ondo, Atleiko atzekaldea,
Eunatek baloia atzerate zeinari Sarari, eta Sarak Vanessa Ginbertega jokatu. Vanessa Ginbert, Unzue, Vanessa. Garasi baloia eskerrera, Eunate, baloiagaz, baloia atzera, Garasik baloia urrundu, Nekane, Castellogaz, pasetan itxi, Unzuek Nekaneri, Nekanek eskerrez. Galera, Maria Sirokiren kontrola joan egin ja, eta Sandrak baloia kanpora bota. Alboko sakea, Ainhoa Morazak atarako dao. Vanessa Ginbert, Unzuek, Ainhoa Moraza aldaketa egongo da Laster Atletiken, Maria Zirauki eskumatik, Ainhoa Moraza, Nekane, penia, pase hona salako, mostu egin dau Sandrak. Baloiagaz Meriem ekatzean itxi dau Marta, baloia zabaldu, hementxe dago Bittenkurten baloia Irene Eriemon, Irenek eskerrez, Meriemen kontrola joan egin jako, baina baloia beretza da, Damari Sekondo, Lucia Cordobari, zinta kurten, oso ondo gurutsutu da zinta, eta alboko sakea Atletik entzat izango da. Eunate badu alboko sake hori atera. Atletikek orain ez dauka prisarik. Aldaketa ongo da Laster, pentsetan dut oian edala, han berbetan dagoana, bigarren entrenatzaileagaz. Nekanek bat bikoekin, Eunatek baloia erdira, Damarisek Vanessa Ginbertega jokatu. Vanessa Ginbertek baloia mobidu, Damarisek Eunate Eriemon, Eunatek baloia Nekanek erdiratu egingo da, ondo da, bigarren zutoian, Unzuegon! Gorata, tiri, lastima! Baloia gora joan jako Unzueri, eta aldaketa egongo da, Oian izango da, zeleratuko den jokalaria Mariaren partez. Bueno, batxaloak Maria Ziraukiri, eta barrura Oiane. Aspaldiko partez ben jokatu barik egonda. Eta Joseba Agirre bankilloa mobiduten. Haupa Oiane, venga. Oso ondo Maria. Eta esanguratsua Joseba Agirreren besarkadea Maria Ziraukiri. Zapur bat, ez dut esango azarre, baina jokalari guztiak jokatu gure dabe. Eta Maria gaur partiduen egin dau, Maria Ziraukik. Eta hori behona da, de Montre. Entrenatzaile batek aldatzen dagoenean oso nekatuta espazauz. Eta horre aldaketa horre gustora hartzen dozuz. Baina bestela ondo zauzenien, jokalariei jokatzea gustatzen jake. Eta apur bat azarre urtetea be, ona da, de Montre. Baina bezarkadea esanguratsua, entrenatzaile artean. Hortxe Lucia ez tozu errapoko, Lucia jarretzen da baloiagaz, ale barroa Lucia, venga Luci, jaurti, gol! Gol! Atletiken gola! Hirugarrena! Super Luciaren gola! Besarka da hor saioa delegaduagaz. Aupa Luzi! Hirugarrena! Atletikentzat! Eta esango neuke ja erabakita izten dagoela partidua gol honek. Garaipena etxean geldituko da alako esustekorik eta jaso ezean hortxe dozue barrio ebe. Lucia baloi eskumatik azelako abiadura daukon. Ez diren eskazko egongo Luciaren abiadura horregaz. Eta txak! Ederto baloi azpitik. Definizio bikaina. 20 minutu gehi luzapena. Partidua amaitzeko eta hortxe dozue. Zuzenean joan da, saioaren gana, hortxe dozue euren arteko bezarkadea. Saioa delegatuagaz bezarkadea. Eta baloia Irenek, orain, Meriemeri, ez da kontrola nahi izan Meriemena. Eta alboko sakea Atletikentzat izango da. 20 gehi luzapena partidua amaitzeko, hau peneskak! Eunatek baloia, Damaris Eriemon. Eunate barriro be. Eunate baloia kaltuz. Vanessa Ginbertek, Morazari. Morazak.
Ez da horro zondo urrundu, baina barren ja. Baloia alboko sakea. Sporting de Huelvaren zat izango da. Irene baloia, Meriemek paparrez kontrolatu, Damariz dauko aurrean, Marta laguntzen dator, baloia joan eginda. Eta baloia Sporting de Huelvaren zat, Arinatara Irenek barriro be. Oin berain bai, geuretza da baloia, joan egin jako baloi hori eta laster baten aldaketa egongo da Atletiken baita be. Antxe dagoz beroketa zeioek egiten. Sierra, Jone Ibañez. Baloia hor, Oiane, presiñoan. Castellok, laprast egin dau. Luziari falta egin dutze, baina epaiak ez dago zerra dirazi. Anita baloia aurrera. Hortxago baloia gazbon segundo. Baloia Moraza katzera. Urrundu egin daue Ainoa Tirapuk. Nekanek buruz ikutu. Irenek baloia zuzenean Damarizeri. Damarizek buelta emon, baloia erdira Unzue. Unzuek Martakaz jokatu. Martak eskerrera, Eunate dagoan tokila. Hortxe Eunate baloiagaz, aurrean Irene dauko. Autopasea oso ondo, Eunatek, erdiratu Eunatek. Urrundu egindo baloia Patrik. Oraingoan Irenek urrunduko dago eskerrez, ez dago ondino urrundu. Irene jarraitzen dago, Eunate presiñoan, baloia Luziari helduiako. Luziari abarroan sartun da, Luziak erdiratu eta korner. Sandrak baloia kornerera bota da, Oiane antxe egonda baitxaoten. Baloia zuzenean kanpora eta Atletiken aldaketa egongo da, Lehiak urtengo dau. Ikusiko dugu ian oren partez. Hortxe doa Unzue, korner hori ataratera, 73. minutuan gagoz. Eskumako beso altzau. Ane abarroan ipini kornerra, Banesak ikutu, urrundu Sportingeko atzelarie, Dominguez lurrera falta. Dominguez ez, Fernández, Josos. Aldaketa, Leia doa kanpora, Marta sartuko da, al revés, Marta doa kanpora, Leia sartuko da. Txaloak Martaren zat, hortxe dozu ezeuen irudietan, Marta, gaur amaikakoan aukeratxoa eman dutxo Joseba Agirrek, txaloak benetzat, eta Leia sartuko da zelaian. Aupa Leia, benga guazen. Sporting de Huelvan be aldaketa egongo da, laster baten ondino ez, urrengo jokaldian egongo da. Aldaketa hori, Lize Chamorro dagoalakoan urtetako prest. Aurrelaria, baloia gazor Bittenkurt Damariz inguruan, lurrea joa da Bittenkurt, ez dago faltarik. Damariz, baloia atzera, Garazi dagoan tokira. Garazik baloia, Banesak inberteri emon. Damariz baloia gaz. Baloia, Unzuek ez da kontrolatu. Sandrak baloia erdira, Meriene Patriri, Merien barriro be, Irene gehiago zabaldu hortxe dago, Fernández, Irene, baloia ondon boiten orain, Sporting de Huelva, baina bon segundo hori baloia Garazik ederto moztu eta honek atezainari emon. 15 minutu gehi luzapena partidu amaitzeko. Ainoa Tirapuk aurrera joan behar dara esanez. Falta Unzueri, falta! Bale. Epaiak entzun egin dozt. Oso ondo Beatriz Cuesta Ribas. Galiziarra, aldaketa, biganera. Kanpora doa Fernández. Eta bere partez sartuko da Lize Chamorro. Eta bestean, kanpora doa Bonsegundo. Eta bere lekua Korniebetzek. Bueno, aldaketa beste bi. Bonsegundo kanpora Korniebetz barrura, Fernández kanpora eta Lize Chamorro barrura. Lau aldaketak egin dauz, Sporting de Huelvak. Azkeneko 15 minutu gehi luzapena jokatzeko, Joseba Agirrek ondino, aldaketa bi egin dauz eta beste bi gelditzeakoz, bera gure badeu. Bai, lastet Jone Ibañezek urtengo dago, antxe ikusten dugu jaione. Atletikeko sudadereak enduta, aginduak entzuten,
beraz urrengo aldaketea Jone Ibainezena izango da. Leia baloia gaz. Hortxe Leia, eskerrera oso ondo zabaldu. Eunatek baloia Leia bat biko egin. Eunatek baloia erdira. Unzue jaurti egileke, Unzue jaurti. Azkenean Patriren edo Zintaren gorputzan jo baloiak. Baloia Anita. Kornietzebek baloia. Korniebetz da. Baloia Ginbertek atzerate zinari eta honek garazi diemon. Leia, kontrola joan eginako, baloia Meriemen moztu, ederto, barriro Leia, falta egonda, jarraitzeko dino epaileak, Nekane. Neka baloia gaz, horre Burrukan, Damariz, Korniebetz presin joan, oso ondo baloia Banesa garaziri, Ganesa... Ederto Unzuek baloia zabaldu, Eskumara zabaldu, Ainhoa Moraza eskumatik jokatuten, pase erdira Unzueren kontrolare barruan, azkenan Ainhoa heltzen da Moraza, kanpora, lastima Ainhoa Moraza, hortxe eukindozu, laugarrena, haupa Ainhoa Moraza. Eta aldaketa egongo da, Jon Ibainez hartuko da, Nekaneren partez. Neka doa kanpora, bigarren gola sartu dauen Nekane kanpora, Txaloak beretza bezelanez. Eta barrura Jon Ibainez. Baloia tarate zeinak. Jonek buruz ikutu. Meriem, Anita. Korniebetzek buruz ikutu. Baloia Unateri helduko jako. Sondo baloia babestu. Presiñoan dago Lize Chamorro. Eunatek baloia Leiari emon. Leia eskerretik baloia moztu egin dugu Irenek. Barriro, Leiaren aurpegian jodo baloiak. Meriem baloiagaz. Lize Chamorro, atzan itxide Eunate. Lize eskumatik jokatuten, kontu zerdiratu ingo da. Lize Chamorro erdiratu. Ondo Ainhoa Tirapu. Ainhoa Tirapuren eskuetara joan da baloi hori. Hortxe dozue geure kapitaina. Eta baloia berak ipiniko da jokoan, 79. minutuan. Luze, atara. Baloia Castellok. Baloia gaz. Korniebetzek, baloia itxi. Baloia Bitenkurtek barriobe Korniebetzeri. Osondo, Banesak, baloia babestu. Horregaiti da Banesa Beckenbauer Ginbert. Ze ondo babestu dauen baloi hori, geure zentralak. Ainhoa Tirapuk barriro behipineko da baloia jokoan. 11 minutu gehi luzapena partidu amaitzeko Atletik jaunda jabe markagailuan Atletik ekiru. Sporting de Huelvak Papes. Baloia gaz. Eskumatik joan eginako baloi hori Oianeri. Alboko sakea. Sporting de Huelvarentzat izango da. Ondio beste aldaketa bat gelditzen jako Joseba Agirreri. Morazak baloia aurrera, orain Sandra Kurrundu, Unzueri heldu jako. Leia, guazen Leia. Venga, metroak irabaziz Leia. Atzitik etorrite ederto baloia moztu Sportingek. Baloia Merienentzat. Hor eskerretik jokatuten, baloia ez daue kontrolatu. Eta atezainak Ainhoa Tirapuk. Baloia azkenean, alboko sekia izango da. Alboko sake atarako dau. Atletiken aldeko oiuek jarraitzen dabe Lezamako instalazioetan. Ondo baino hobeto erabakita dago partidua 3 eta bapez. 10 minutu gehi luzapena partidua amaituteko. Falta hori Irenek atarako dau. Sporting de Huelvarentzat. Atletiken aldeko joakaz jarraitzen dugu eta azkenengo aldaketa egongo da Atletiken. Azkonak urtengo dau. Erdiratu Irenek. Azkenean baloia zuzenean atezinarentzat izango da. Arazo barik, Ainhoa Tirapuren eskuetara joango da baloia. Eta dinogu moduan Azkonak atarako dau. Baloi hori. Edo Azkonak atarako da baloi hori nepia. Azkonak zahartuko da zelaian. Baloia Ainhoa Tirapuk atarako dau. Baloia galera, Ainhoa Morazari.
Morazak baloia kontrolatu, buru altzau, erdira Damaris dagoan tokira, Damarisek baloia, Lize Chamorrok, baloia berreskuratu, Sporting etxa Lize Chamorro jaurti gora. Baloia gora joan da, Tudelanoren gola, Tudelan 59. minutuan, partidua bardindu dau Tudelanok, eta Luzia doa kanpora, honepai betxalo zaparra daia soko dauala. Luzia kanpora, Azkona sartuko da barrura, hortxe dozue barriro be Luziaren gola. Luziak sartutako gola dozue zeuen irudietan. Eta atzena izango da beretzat, beraz aldaketa guztiak eginda dagoz esaten ibilinaz, Tudelanok banako bardinketaren gola lortu dauala, 59. minutuan Adan Perezek lortu dau beraz, Haritz Solabarritaren taldea. Bardintzen dago Tudelanok bat, Bilbao Atletikak bat. 59. minutuan, ondino, bigarren zati, ize osoa falta da, partidu amaitzeko. Ainhoa Tirapuk baloia zabaldu, Vanessa Guibert, Vanesak baloia zapaldu, 82. minuturantzagoaz. Ainhoa Tirapuk baloia, Garasiri emon, Garasik baloia unzue, Damaris buelta emon, Joan eginako kontrola, baloia Nitek berreskuratuko da, Sportingentza, Jon Ibañez, falta. Epaiak ez dago eserra dezi, orain bai. Jon Ibañez egindako falta. Baloia Unzuek atrako dau. Euskaltelek eskainitako partidua dozue, Atletikak 3, Sporting de Huelvak bapez. 83. minutuan, Damarisek baloia zabaldu, Garasiri. Garasik baloia txarto, baloia berreskuratu, Lize Chamorro hori edertu, unatek baloia babestu, Garasi baloia, Leiari emon, Leia baloia gaz, ez da pasea ona izan, berreskuratu barriro be baloia Sporting de Huelvak, hortxe Merilemen pasea Lize Chamorro hori edertu unatek baloia berreskuratu, Unzuek baloia zapaldu, Merillen dauko aurrean, ez dau baloia kurten, Unzuek jarraitzen dau, Irene kurten dutzo, azkenean alboko sakea izango da, epa. Falta eskatzen pentso, lesionatu egindala Unzue. Eta baloia Irenek luzeatara, Leiak buruz ikutu, orain Castellok. Atletik entzada baloia, Jon Ibañez, metroak irabazi, Jon Ibañez. 2-1 orain Bilbao Atletik galtzen, Tudelanoren bigarren gola. Eta lastimea, Tudelanok sartu dau David Sotok, 55. minutuan beraz, 6 minututan, Tudelanok buelta mote dutzo markagailuari, bapes eta bat irabazten joan da Bilbao Atletik, orain 55. minutuan 2-1 galtzen dago. Damaris baloiagaz, Damarisen pasea, Azkona, korner. Ondo gurutzuatu da horre zinta, eta kornerra izango da Atletikentzat, badua Unzue. Korner hori ataratera talde zurigorriarentzat, 84. minutuan gago, 6 gehi luzapena partidu amaiteko. Hortxe dago Unzue, korner hori atarateko, area barruan ondo doa, Zararen eskuetara zuzenean, eta Sporting de Huelvak ipiniko dugu barrio be baloia jokoan. Baloia atara atezainak, Damarisek ikutu, hortxe Bittenkurt, baloia gaz, Sportingeko jokalari txekia jarrizino baloia gaz, Bittenkurt aurrean, Edarto baloia Oian mosteko Sorian, azkenean baloia kurten egin dago eta alboko sakea Sporting de Huelvarentzat izango da. 5 minutu gehi luzapena partidu amaitzeko Castello eta Damaris burukan, baloia Sportingentzat, Castello baloia babestu dago eta Damarisek baloia kanpora bota dagoalako. Bueno, Atletikentzat garaipen garrantzitsua izango da, inungo zelantza barik. Barriro be, garaipenaren bolada karrapatzeko, sailkapenean barrio be gora begiratzeko, hau Paneskak eta hau Atletik ondino ganera urtarri honetan, partidu asko jokatzeko, Erreinaren kopea be hortxe dago. Partidu bakar batera edo zer pasau leiteke, Atletico Madrilen kontra galdu egin zan ligan, aurreko jardunaldian baina badinogu, Kopa txapelketan, barriro be talde Madrildarraren kontra jokatuko dugule, eta partidu bakar batera izango dela,
guztiz partidu desberdina. Eta Atletikek garaipena lortu eta Erreginaren kopa horretan behar egiten dauan, zeneska kortxe daukie. Kopea buruan sartunde eta gure dugu postasun handi bat. Erdiretu baloia kontuz, Lize Chamorroren buruka da kanpora. Ondo erdiretu dau Sandrak baloi hori, Lize Chamorrok baloia buruz errematau, baina kanpora joan da baloi hori eta ateko sakia izango da Atletikentzat. Ainoa tirapuka atarako dau. Ateko saki hori. Atara, Ainoak, luze, Jone Ibañezek buruz ikutu, Leiak ederto baloi ardira, Jone Ibañezeri emon, Jone Ibañezek eskumara hotxeago Oiane, eskumati jokatute hemen Oian, goazen, Oianek aurrean duko Sandra, Oianek atzan itxigure dugu Sandra, iardietxe dukoan korner, oso Oiane hor kornerra topetan, eta Atletiken aldeko kornerra izango da 87. minutura. Goaz, 3 gehi luzapena partidu amaitzeko, 3 minutu bueltan luzatu leike epaileak, 2-3 minutu, naizta ja partidua erabakita dagoan eta komeni be, ez dana askorik komeni. Abarruan ipini, Leia ez da baloi hortera heldu, bai helduko da Garazik eskumaz jaurti, Zarak eta... Ez dino Marrazainak. Hor Lapraste egin dutzo baloia Zarari, baina Marrazainak argi esan da baloia ez dela sartu. Zarak luze jokatu, Unzuek ikutu, urrundu Anitak, baloia Vanessa Ginberten kontrola ez da ona izan, baloia Castellorentzat, Castello katzera, Sandrak baloia erdira Anitari, Anitak luze, Eunatek baloia paparrez kontrolatu eta Atezeinari emon, Atezainak Ainhoa tirapuk baloia, azpitik Vanessa Ginberteri, Garazi, oso ondo Atletik, Damarisek baloia eskerrera zabaldu, Eunate dagoan tokira, Eunatek baloi hori oso gatsa da Azkona eltsie, bai, luzegi joan da baloi hori. Eta baloia zuzenean kanpora joango da. Atara baloia Atletikek. Atletik persiñoan parkatu, Irene baloiagaz. Irenek luze jokatu, Vanessa Ginbertek buruz. Baloi horretara Sandra helduko da. Meriemek baloia zabaldu, Anita dagoan tokira, Anita baloiagaz, Anitak baloia buruz ikutu dago Korniebetzek, eta zuzenean Ainhoa Tirapuren eskuetara joango da baloi hori. Arin atara Unzuegaz jokatzeko, Unzuek baloia erdira, kontrola ona Azkonak, ia zerrita dagoan falta, txartela eta gure duzun guztia. Hori da Sandrarentzat txartela, por cierto, partiduko lehenengo txartela horia da. Eta hori bedeta jona da, horrek esan gure dau partidu oso kiroltasunez jokatu dela partidua. Ze orain, 89. minutuan izatea lehenengo txartel horia pe, bueno, asko esan gure dau. Falta Eunatek atarako dau. Hortxe Unzuegaz berbetan ikusten dozue, Vanessa Ginberbe bai doa. Bizarraketeko espuma hori ipini epaileak, Eunate izango da, jaurtiko dauana, ikusiko dugu zema luzatzen dauan epaileak, antxe ikusten dugu saioa. Ia estrategiasko jokaldia dan, ze Joseba Agirrek Damaris erin moduteko dinotzo. Jaurti Eunate, gora Langan! Langan jo dugu baloiak, oso jaurtik eta hona Eunaterena. 20 segundu 80. minutura heltzeko, 4 minutu luzatuko dau epaileak, beraz 84. minutura joango gara. Hortxe dozu errepikapena jaurti, eta gora Langara. Baloia erdira, hortxe dozu 4 minutu, saioa pankarta txorregaz, elektronikoagaz, esango dopa. Beraz, 4 minutu partidu amaitzeko. Moraza eskumatik jokatuten. Jone Ibañezeri pasea. Jone Ibañezek Castelloatzean itxi, ederto. Baloia eskumatik, Atletikek erdiratu Oianek. Urrundu Irenek, baloia Jone Ibañez, korner. Jone Ibañezen jaurtik eta ona.
Baloia Sporting de Huelvako jokalari baten hainkan jo. Eta kornerra izango da Atletik entzat, badua Unzue, korner hori atera. Oian hor inguruan, azkenen emoten dago Unzuek, baloia area barruan ipiniko dauela. 3 minutu falta jakoz partiduari amaitzeko. Atletiken aldeko kornerra. Beso altzau, area barruan ipini, Leia ez taldu. Anitak baloia urrundu, baloia horretara Eunate helduko da. Eunatek baloia zabaldu Garasiri. Garasik area barruan ipini barriro. Anitak buruz ikutu. Baloia Eunateri helduko jako. Eunatek erdiratu ondo da erdiraketa. Joni Ibañezek burua ipini dau, baina ezin errematau eta Sandrak baloia urrundu. Alboko sakea Atletik entzat izango da. Moraza, katarako dago alboko sak hori, zelaiaren erditik. Hortxe dozua Ainhoa Moraza. Partidu amaitzeko minutu 2 eta erdi. Damariz. Damarizek Garasiri emon. Garasik Eunate. Eunate baloiagaz, baloia babesten. Azkenean baloia atzera, Garasiri emon barriro be. Garasi baloia erdira. Vanessa Ginbert. Vanessa Ginbertek, Moraza. Morazak Jone Ibañezeri emon. Jone Ibañezek Damarizegaz jokatu, hortxe dago Leia. Leia baloiagaz, hortxe Leia metroak irabazi, espazia, Jone Ibañezentzat, Jone Ibañezek eskumara zabaltu aldau oian edagoalako, bai ez, buelta emon, Jone Ibañezek eskerrez jaurti, eta baloia zuzenean kanpora. Ateko sake izango da Sporting de Huelvarentzat. Baloia minutu eta erdi, partidua amaituteko, eta garaipena etxean geldituko da. Atletik 3 eta mapes irabazten dagoelako. Vanessa Ginbertek gola 51. minutuan bat eta mapesekoa. 60. minutuan Nekanek sartu dau 2 eta mapesekoa. Eta 3. Luziak sartu dau 70. minutuan. Barriro be Joseba Agirreren eskek irabaz egingo dabe. 3 puntu gehiago sailkapenean. Gora begira jarraitzeko. Eskumatiko janearea barroa sartuko jenek eskerrez jaurti. Hortxazkona jaurti. Zinta, penalti eskatzen dabe, epaiak ez dago eserra dirazi, eta kornerra egongo da. Partiduko azkena izan leike. 50 segundu partidua amaitzeko, Atletik 3 eta mapes irabazten markagailuan. Eta kornerra atarako dau, talde zurigorriak Joseba Agirreren neskek, Unzuek atarako dau, korner hori, eskumako besoa altzau, area barruan ipiniko dau, azkenean, gol, Azkonaren gola, 84. minutuan partidua borobiltzeko, Azkonak 4. gola sartu dau, talde zurigorriarentzat, Atletikek 4, Sporting de Huelvak mapes, eta gol honegaz partidua amaitu egingo da. Joseba Agirreren neskek partidua irabaziko dabe, 3 puntotxo gehiago sailkapenean, 5 segundu baino ez, 84. minutu heltzeko, hortxe dozu errepikapena, baloia Azkonari heltzeiako, eta tak, ikutu eta baloia barrura. Partidua amaitu egingo da gol honegaz, Atletik 4 eta mapes, epailea Beatriz Cuesta gure dozunean amaitu partidu, dana dago erabakita eta. Bete da, 84. minutua, Sportingek aurrera jokatu gure dago eta amaitu egingo da partidua. Amaitu da partidua, garaipena geuren eskentzat, eta 3 puntu gehiago sailkapenean. Hementxe amaituko dugu, eskerrik asko da nori, zelanez betiko moduan hortxe egotearren, Atletikek 3 puntu gehiago sailkapenean, eskerrik asko betiko moduen, hortxe egotearren nio moduan, eta hurrengora arte, haupa Atleti! Atleti, hori da geure estilu eta. Unzuek atarako da, area barruan ipini Unzuek ondo doa, Vanessa buruz, gol! Sandrak, Morazak baloia bajatu, bera duko aurrean, Maria Zirauki, eskerrez erdiratu, Neka! Gol! Baina besarkadea esanguratsua entrenatzailearen artean. Hortxe Lucia ez tozu errapoko, Lucia jarretzen da baloiagaz, ale barruan Lucia, venga Luci, jaurti, gol!
Eskumako besoa altzau. Area barruan ipiniko dau, azkenean, gol. Gol, Azkonaren gola, 84. minutuan partidua borobiltzeko, Azkonak 4. gola sartu dau. Talde zurigorriarentzat,